Urartzekoa da lehen genuen bizitza berreskuratzeko gogoa izatea. Azken 14 hilabeteetan galera handiak izan ditugulako. Garrantzitsuena ordezka ezinak direlako hildakoak. Baita senideekin eta lagunekin bizi ezin izan ditugun uneak ere. Baina gehiago galdu dugu. Lana, ahalmen ekonomikoa eta aisialdia. Bai noski, baita aisialdia ere. Bidaiak, kuadrillako afariak, urtebetetzeak, kontzertuak. Baina ez dugu sinistuko garagardoak hartzeak edo poteatzeak libre egiten gaituela. Hezkuntza eta osasuna, erabakitzeko eskubidea, oinarrizko giza eskubideak, feminismoa, etxebizitza eta lan baldintza duinak. Horiek dira libre izateko behar ditugun kontuetako batzuk. Gazte bat ez da libre sentituko eskuan garagardoa duela, hilabetea amaierara iristen ez bada, edo ez badu familiaren etxean edo etxebizitza partekatu batean bizitzeari usteko aukerarik ikusten. Are gehiago miseriasko soldatak dituzten aldi baterako kontratuak baino ez baditu lortzen bata bestearen atzean. Oinarrizko parametro horiek ziurtatzeko erakundeetan lan egiteko konpromisoa duten arduradun politikoak behar ditugu. Gero, bakoitzak aukeratuko dugu nola sentitzen garen libre eta zoriontzu. Pote bat hartzen, mendira joan da, zineman pelikula bat ikusten, igeri egiten edo nahi dugun bezala. Alarma egoeraren amaierak ez duela pandemiaren amaiera ekarri, argi eta ozen esaten duten ordezkari politiko arduratsuak ere behar ditugu, eta gainera, uste horrekin koherente direnak. Erakundeei justizia sozialean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko lan egin dezaten eskatu behar diegu. Pertsona guztiok gure bizi proiektua bermeekin garatu ahal izan dezagun.